Kaixo eta ongi etorri gaurko saiora. Gaurkoan bi elkarrizketa izango ditugu. Lehenengoan, Aldezarreko klubeko kide diren Ulises eta Nara izango ditugu, klubaren nondik norakoak azaltzeko. Ondoren, Nafarroako ikastolen elkarteko zuzendaria izango dugu, Oier Sanjurjo. Saioarekin hasi aurretik, ikus ditzagun atzo Hezkuntza Departamentuaren aurrean egondako mobilizazioko bideoa. Eskerrik asko gaur hona, Hezkuntza Departamentuaren atari honetara hurbildu zareten hedabide, eragile eta herritarrei. Mi esker lehenik Nafarroako ikastolei gaur Iruñera etortzeagatik, zuen eskubideak eta guztienak defenditzera. Mi esker, gaur ez gaude hemen ikastolen alde bakarrik. Gaur Nafarroako hezkuntza komunitate osoaren alde gaude hemen. Gaur Nafarroa euskaraz josi nahi duten guztien alde gaude hemen. Mi esker hona etorri zareten familiei, irakasleei, langile eta ikasleei. Nafarroako txoko guztietatik etorri zarete. Nafarroa osoan baikaude hedatuak ikastola. Zuek josten duzue Nafarroa, auzolanean eta euskaraz. Zuek ematen diezue bizitza gure herri eta bailarei. Mi esker egiten duzuen lanagatik. Egunero ikasgelatan eta herrietan ari zarete. Gaur kalean, jakina, kalean egotea tokatzen zaigulako. Gaur hemen gaude, haserre gaudelako, eta haserre egoteko nahikoa arrazoi badaukagulako. Nafarroako Gobernuko Hezkuntza Departamentuak kolpe latza eman die Nafarroako ikastolei, eta bereziki gure komunitatea osatzen duten milaka familiari. Alde bakarrez, elkarrizketari ateak itxita eta inposaketaren bidea hartuta, 7 ikastolari aurre hezkuntzako itunak ukatu edo murriztea erabaki du datozen 4 urteetarako. Ez da erabaki tekniko bat izan, erabaki politiko eta arbitrarioa baizik. Jaiotza tasa bereziki basuko urte bat erabili dute aitzakia gisa gure sareari murrizketak ezartzeko. Orain arteko irizpideak aplikatu izan balira eta berdintasun printzipioa mantendu, orain arteko itun guztiek berdin jarraituko lukete. Eta are gehiago, gela batzuk gehitu ere egingo lirateke. Beraz, ona galdera. Zergaitik ezarri zaigu zigor hau? Gu ikastolak gara, herritik eta herriarentzat sortutako proiektuak. Gu ere Nafarroa gara. Nafarroan sortuak, Nafarrek sortuak, Nafarroarentzat lanean ari garenak. Nafarroa osoan euskarazko hezkuntza bermatzen duen sarea gara. Gure auzolanari esker josten dugu Nafarroa euskaraz. Egunero, lehenago esan dudan bezala, baiaraz baiara, herriz herri, gizarte osoari ekarpena eginez. Eta Euskal Herriko gainontzeko ikastolekin saretuta gaude. Herri bat hezkuntzatik josiz. Auzolana ere bagara. Auzolanean eta gizarte onuran sinisten dugulako. Ez dugu privilegiorik eskatzen. Ez dugu beste inor baino gehiago izan nahi. Baina ez dugu onartuko ezta ere gutxiago izatea. Izateko eskubidea eskatzen dugu, besterik ez. Eta kaltetuen artean guztia gaude, ikastolak eta Nafar gizartea bera. Baina baita pertsona zehatzak ere. Nafarroako herrietan beren denbora, indar eta ilusioa ikastolen proiektuan jarri duten Nafar horiek guztiak. Horiei ikastolako bidea itxi nahi diete eta ez dugu onartzen. Nafarroako haurrek eskubidea dutelako ikastolan ikasteko. Nafarrek eskubidea dute ikastolen proiektuaren kide izateko. Gaur hemen nago erabaki bidegabe honek zuzenean kolpatu dituen dozenaka familien izenean. Gure atzean ez dago soilik zenbaki bat edo datu estatistiko bat. Gure herrietan euskaraz bizi eta hasteko eskubidea aldarrikatzen duten haurrak eta gurasoak daude. Hezkuntza Departamentuaren erabaki honekin, gure ikastoletan 6 gela ixteko arriskuan jarri dituzte. Zergatik oztopatu nahi digute bidea?
Zergatik zigortu behar gaituzte euskerazko eredu bat, eredu propio eta komunitario bat aukeratzeagatik? Auzolanean eraiki ditugu gure ikastolak, gure izerdiarekin eta gure ilusioarekin. Inork ezer oparitu gabe. Orain, administrazioak lagundu eta babestu beharrean, ateak ixten dizkigu muturren aurrean. Nafarroan, euskararuntz urratsa eman nahi duen familiari ezin zaio eskubide hori ukatu. Inpotentzia eta haserre handia sentitzen dugu. Baina argi izan dezatela ez garela besoa gurutzatuta geratuko. Gure seme-alaben hezkuntza eta gure hizkuntza eskubideak defendatuko ditugu. Entzun duzuen bezala, egoera muturrekoa da. Administrazioak bizkarra eman digu. Baina guk ez diogu gure komunitateari, hemen gauden guztioi bizkarrik emango. Hezkuntza departamentuari eta Nafarroako gobernuari eskatzen diogu, berehala bidegabeko erabaki hau atzera bota dezala, eta mahai baten inguruan eseri dadila, benetako berdintasunean oinarritutako irtenbideak bilatzeko. Ez da atzera pausoak emateko momentua, etorkizunari anbizioz heltzekoa baizik. Bukatzeko, bien bitartean guk mobilizatzen jarraituko dugula esan dut. Ez dugu onartuko gure proiektua eta Nafarroaren euskalduntzea arriskuan jartzea. Gizarte zibil osoari, euskalgintzari eta hezkuntza komunitate osoari dei egiten diogu gurekin bat egitera. Ikastolen eta euskararen defentsan, adi hurrengo deialdietara. Nafarroa euskaraz josten jarraituko dugu. Atzera pausurik ez! Benetan, eta horren gai bukatzeko, bakatuko diazue, hunkigarria ze babesa lortu dugun gaurkoan, Josuk eta biok aipatzen genuen, hitzaldia hasi baino lehen. Guztien beharra dugula, baina gaur ikastole benetan erakustaldi ederra egin dugu, hemen hainbeste jende bildu gaelako gurea defendatzeko. Guztien artean lortuko dugu, bai? Aurrera! Az gaitezen orain gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, baina 1918an, Irlandako langile mugimenduak greba orokorra egin zuen lehenengo mundu gerrara bidali nahi zituzten derrigorrezko erreklutamenduaren aurka. Guda betean, Britania handiak nahitaezko erreklutamendua ezarri nahi izan zuen Irlandan. Atzera egin behar izan zuen langileen eta independentzia zaleen erresistentziaren ondorioz. 1927ko egun berean, Eibar bombardatu zuen abiazio frankistak. Bonbardaketan 2 hildako izan ziren. Egun berean, Barakaldo, Bilbo, Elgeta eta Erandioko hiriguneak bombardatu zituzten frankistek, helburu taktikoekin bonbardatutako beste hainbat posizioz gain. Handik 3 egunera frankisten eskuetan erori zen Eibar. Hainbat urteren ondoren, 1971ko apirilaren 23an, gerraren aurkako Vietnamgo veteranoak elkarteko 1000 bat kidek gerrako dominak Ameriketako Estatu Batuetako gobernuari itzuli zizkioten. Hauen asmoa dominak eta jantziak motxiletan entregatzea zen, baina gobernuak eseak eraiki zituen Kapitolioaren inguruan. Dominak esiaren gainetik jaurti zituzten beraz. Askok gudan hildako soldaduei eskaini zieten ekintza, Estatu Batuar zein Vietnamdarrei. 1985ean, milioi laurden ikasle atera ziren Thatcherren aurkako ikasle greban. Protestak Eskozian hasi ziren eta Erresuma Batu osora hedatu ziren. Deialdiak Liverpoolen izan zuen erantzunik handiena, 30.000 ikasle ez ziren eskolara joan eta 10.000 bat manifestatu ziren hiriko kaleetan. Thatcherren gobernuak gazteen formakuntzarako programa izenekoa abiatu zuen 83an. Lantegietan 16-17 urteko gazteek formakuntza voluntarioa jasotzeko.
85ean, ordea, derrigorrezko bihurtu nahi izan zuen gazteak eskulan merke gisa erabiltzeko baliatzen zuten programa hori. Thatcherrek atzera egin zuen hasieran, baina 3 urtera derrigor egin zuen. Azkenik, 2001ko apirilaren 23an, gaztelania ez dela sekula inposatu esan zuen Espainiako Juan Carlos lehenengo erregeak. Inor ez da inoiz gaztelania hitz egitera behartu. Herri anitzak izan ziren euren borondatez Cervantesen hizkuntza bere egin zutenak, esan zuen Cervantes sarien banaketan, naiz eta ehunka izan euskaldunen eta Espainiako inperioaren menpe egon diren lurraldeetako hizkuntzen eta kulturen aurka dokumentatuta dauden eraso, zigor eta inposizioak. Errepasatu dezagun aste honetako agenda. Ostiralean, puntos de vista jaialdia, 6-9 urte arteko aurrendako lantegia, objetos fantásticos. Pompeloko zibiboxean izango da arratsaldeko 5:00 7:30, aurrez izena emanda 2 euroko sarrerarekin. Larunbatean, beste hainbat ekitaldirekin batera, liburuaren mundu eguna. Txotxongilo eta antzezle antzerkia, El Gran Traje. Iturramako zibiboxean izango da arratsaldeko 6, 3 eurotan. Azkenik, igandean, arratsaldeko 7:00, liburuaren mundu eguna. 18 urtetik gorakoentzako ahozko narrazioa. Hitzen lapurra, Dorleta Kortazarren eskutik, Kondestable zibiboxean. Orain, gaurko komunikabideen azalak aztertuko ditugu. Diario de Noticias egunkarian horrela dio lerroburu nagusiak. Hezkuntza Ministerioak 33 ikasgelaren itxiera berretsi du parlamentuaren gehiengoaren aurka. Lehenengo puntuan, PSNek eta Kontigok bakarrik babesten dute gobernua moratoria ez aplikatzeari uko egitean. Bigarrenean, geroa baik eskatutako atzerapenak UPNren eta Bilduren babesa du. Hegazki nagusian, euskarazko eskolek arbitrarioa den tratua salatzen dute. 15 eskoletatik 7 kaltetuta. Ehunka ikastoletako familia bildu ziren atzo, iragarritako ikasgelen itxierak dakarren tratu arbitrarioa salatzeko. Eskuineko berrietan, PPek Voxekin duen Extremadurako akordioa Aragoira ere luzatu du. Azpian, gobernuak, enpresek eta hotelek tokiko produktuak sustatzen dituzte. Ondoren, estatuak IGB eta Beken eskumenak Nafarroari transferituko dizkio. Jarraian, Auzitegi Nazionalak Anboto eta Karasatorre espetxera berriro bidali ditu. Azkenik, San Jose plazako bizilagunak lehenengo hotel negozioaren aurka mobilizatzen dira. Beheko berrietan, horiz, Carlos Francok zezen feria iragarri du. Ondoan, bizikleta zerbitzu eskualdearentzat argi berdea. Azkenik, Asurmendik saskibaloia utzi du. Diario de Navarra egunkarian horrela dio lerroburu nagusiak. Eraikuntza industrializatua hazten ari da Nafarroan. 5 urtean gutxi gorabehera 4.500 etxebizitza eraiki baitira. Banku finantzak eta merkea lortzeko zailtasunen aurrean, sektoreak berme publikoak behar ditu. Ikastolek eskualdeko gobernuak emandako kolpe gogorraren aurka protestatu dute. Irudi nagusian, Ezkerretik hasita, Mikel Armendariz, Jara Liras, Elene Aixa eta Kami Magasa atzo 2026ko gazte sariekin. Honen lerroburua, gazteen errekonozimendua. Jara Lirasek gaztearen saria jaso du, besarkadarekin, Black Powerrekin eta gazte informatzaileekin batera. Eskuineko berrian, lehentasun nazionala PP eta Vox Aragaiko itunean ere islatzen da. Ezkerreko berrietan, Nafarroako gobernua 4. xedapen iragankorraren indargabetzearen aurka dago. Jarraian, 3,5 milioiko inbertsioa Iruñean bizikleta elektriko berrietarako. Goiko berrietan, zezenketa feriaren kartela Madrilgo zaporearekin. Ondoan, Enprende 21, guraso kontrolarentzat. Azkenik, Asurmendi, superkapitainaren agurra. Berria egunkarian aldiz honela dio lerroburuak. Iparragirreri eta Karasatorreri espetxeko erregimen irekia kendu die epaileak. Lehenengo puntuan, 2 euskal presoek ezingo dute orain arte bezala astean zehar lanera edo ikastera atera. Bigarrenean, Espainiako Auzitegi Nazionalaren arabera gehiegi arindu zaie zigorra. Argazki nagusian,
Euskal Ordezkaritzaren aurkezpena 2 urtekorako, atzo Gasteizen. Honen titularrean, Espedizioa Veneziara. Euskal artisten ordezkaritza bat aurtengo Veneziako 2 urtekoan izango da, eta 1976an joan zen sortzaile taldearen lekuko hartuko du. Irudi txikian, FIBaren Europako Kopako finaleko joanekoa, atzo Tesalonikan. Titularrean, Bilbo Basketek etxean irauli beharko du finala. Beheko berrietan, Iranek blokeoa kentzea jarri du baldintzatzat Ameriketako Estatu Batuekin hitz egiteko. Jarraian, 3 egunean 14 mendate igoko dituzte aurtengo itzulian. Azpian, Realaren Kopako bestondoa baliatu du Getafek. Ondoan, Ukrainak Druzba oliobidea ireki ondoren Europako Batasunak mailegua ematea adostu du. Azkenik, Errepublikako eskolaren ateak ireki genizkion euskarari, dio Thierry Delobel ikas biko lehendakaria. Goiko berrian, kaixo, egunon, AEKak lehen euskara eskola doan hartzeko aukera eman du euskaltegi guztietan. Gara egunkarian horrela dio lerroburu nagusiak. Gitiumekin egindako akordioak energia berriztagarriaren sektoreko erreferente bihurtuko gaitu. Gitium Nafarroan ezartzeak 150 milioi euro inguruko inbertsioa eta 700 lanpostu sortzea ekarriko du. Argazki nagusian, Lizarraldea liburu ibilgailuak sareak ehuntzen ditu liburuen bidez. Lizarraldeko herrietako bizilagunei zerbitzua ematen dien liburutegi mugikorra pixkanaka zabaltzen ari da bere bilduma. Furgoneta koloretsuak ez du kultura eskaintzen bakarrik, auzokideen arteko lotura sendoak ezartzen laguntzen duen espazio ere bihurtu da. Tartean, Tubacexeko zuzendaritzak aldi baterako kaleratze plana proposatu dio batzordeari jardueraren etenaldiagatik. Bestetik, krisia. Bruselak elektrizitatearen gaineko zerga murrizketak bezalako neurriak proposatzen ditu. Eskuineko goiko berrian, Auzitegi Nazionalak Euskal Espetxe eredua auzitan jarri nahi du. Ezkerreko berrietan, erreportaia Ibai Azparren. IAren kapitulazio etikoa presio militarraren aurrean. Bestetik, Josef Solanoren analizia. Hormuzko kaosak Errusiaren isolamendua ahultzen du. Beheko berrietan, Saskibaloia Arnaitz Gorriti. Bilbao Basket palatakin erori da. Eskuineko Beheko berrietan, Saskibaloia Arnaitz Gorriti. Bilbao Basket palatakin erori da, 79-63, baina Miribilak erabakiko du finala. Ondoren, futbola, Imanol Intziarte. Real Sociedaden festa ez da ondo amaitu. Getafak irabazi du atean sartu gabe, hutseta bat. Azkenik, Mikel Marquez kantautoreak dio, egia esan behar da, min ematen badu ere. Euskal Herria irratiari dagokionez, honela diote berriek. Aitziber Garmendia, sortzen. Ikasgelen itxiera izugarrizko jipoia da hezkuntzaren kalitatearentzat. Sortzen Euskal Eskola Publikoaren aldeko elkartearentzat neurrigabea da ikasgelak ixtearen erabakia, eta ondorio larriak eragin ditzake hezkuntza kalitatean. Eragile desberdinekin egoera aztertzen ari dira, eta eskola publikoaren defentsan bidea egiten segitzeko baliabiderik galtzen ez usteko dei egin diote hezkuntza departamentuari. Eskuineko berrietan, Goian, Erorien monumentua bisitatzeko aukera emango du Iruñeko udalak. Iruñeko udalak doako bisita gidatuak antolatu ditu Erorien monumentura, herritarrek ikus dezaten nazioarteko proiektu lehiaketa bat garatzen ari den eraikina. Ate irekien jardunaldi horiek, apirilaren 29tik maiatzaren 10 bitartean izango dira, asteko egun guztietan, maiatzaren 1 izan ezik. Behean, errenta itorpenean helburu sozialetarako laukitxoa markatzeko dei egin dute 170 entitatek. Gobernuz kanpoko erakundeek eta 170 entitate sozialek dei egin diete herritarrei helburu sozialen laukitxoa markatzera. Horrek bideratuko baitu errenta itorpenen 0,7 gizartearen zaurgarrien dauden herritarrak laguntzera. Gizarte ekintzetara, garapenerako nazioarteko lankidetzara edota adinekoekin lanean ari diren entitateetara, adibidez. Enpresek ere gauza bera egin dezakete sozietateen gaineko zerga ordaintzen duten unean.
behar duzun guztirako aseguru bat dago. Nire auto elektrikorako? Jakina, eta nire bizikletarako, Eta nire patineterako? Eta autonoma banaiz eta bajama nago? arazorik gabe. Badago zerbait nire maskotarentzat. Noski. Bidaian goaz. Horretarako ere bai, eta behar duzun guztirako. Guztirako? Benetan? Bai, bai, eta bai. Informazio gehiago aseguruak.laboralkutxa.eu bada beste modu bat. Kaixo eta ongi etorri gurera, bikote, egunon Ulises, egunon Enara, zer moduz? Egunon. Gaurkoan, Aldezarreko klubaren izenean zatozte, hainbat gauzari buruz hitz egiteko, batez ere klubari buruz, konta iguzue azaltzeko pixka bat gainetik zer den Aldezarreko kluba eta zer egiten da zuen? Vale. Aldezarreko kluba dagoeneko 2 urte dituen kirol klub bat da. Iruñeko Aldezarrean sortu genuena, batez ere ikusten genuelako bazirela ja urteak auzoak kirola egiteko nahia zuela eta ez genuela nola egiteko estrukturarik edo infraestrukturarik, eta orduan momentuan bertan egiten ziren kirolen nola baiteko bateratasun bat edo egin genuen izendapen berdinean denak jarduteko. Nolatan sortu zen, nori okurritu zitzaion edo zein izan zen lehenengo burutazioa, ostras, hemen klub bat falta zaigu? Denon ideia bat zen, nik uste. Bai ez, bazegoen Aldezar eskola komunitarioa, txikiekin eta gazteekin urteko jarduerak egiten duna, eta eske beharra bat zen. Pixko bat antolatzea, zeuden hainbat kirol, baina pixko bat estrukturatzea eta zeuzer serioago bat egitea. Klub asko egoten dira hirietan eta auzoetan, askotan auzo bakoitzan klub bat edo kiroltegi bat. Hemen ze garrantzi du auzokoak klub bat izateak? Nik uste garrantzi asko ematen diogula batez ere auzoko gazte eta txikiek leku bat izatea kirola egiteko. Ze azken finean, Ulisesek esan duen bezala, Aldezar eskola komunitarioan badago kirola egiteko aukera, baina iristen zen adin bat zinetan ez ginen iristen, eta iristen zen bezaroa eta ezin zuten kirolarik egin auzoan eta auzoaren izenean. Orduan nik uste horrek izan zuela garrantzi handia nolabait aurrerapauso bat emateko. Eta gero, gaitzagatik, ez da bakarrik auzoarekiko, auzoa azkenean da modu bat esateko komunitatea. Eta orduan, gure ikuspegia zen, gaur egun bizitza alor desberdinetan bastante zaila dela, eta are zailago bilakatuko dela etorkizunean, eta orain, hormuz ezakit zer, ea zertan gelditzen den, eta orduan horri denari aurre egiteko behar dugula komunitatea egin, auzoa egin, jendea elkartu, eta orduan kirola da erraminta bat komunitatea egiteko, ez? Hezkuntza ere egiteko, tal. Oso ondo datorkitzuk aipatzea komunitatearena, ze galdetu nahi nizuen, ea zer esan nahi duen Aldezarrean sortu izanak, bai kirola eta, aipatzen zenuen, kirola eta komunitatea uztartzen dituen klub bat. Zer esan nahi du Iruñeko Aldezarrean horrelako bat sortzeak? Azkenean, Iruñeko Aldezarrekoa gara eta kamisetetan jarri genuna, ez? Plazetako kalean, plazetan eta kaleetan jaioak garenon kirola. Bete egin dugu San Francisco plazan, Gaztelu plazan, Burgoen plazan, eta da pauso bat serioagoa egiteko, eta ez dakit, ez? Bai. Klubak kirolaz gain ere beste gauza batzuk ere egiten dituzue. Zeintzu dira egiten dituzuen jarduerak eta kirolak eta ekintzak? Gaur egun kirolari dagokionez egiten dugu eskubaloia, futbola hainbat modalitatetan, bai sala, bai futbola maika edo kanpoan jolasten den futbola. Saskibaloian ere aritzen gara, trai talde bat dugu, mendi talde bat, eta azkenik palestra, boxeoko palestra bat. Gutxi gora bera zenbat kide zerate? Ehundik gora, esango nuke. Entrenatzaile ia 40 eta jokalari
150, baino pizkatu jago. Aurre ikusten duzu datozen urteetan geroz eta jende gehiago etortzea, geroz eta, kluba handitzen joatea? Bai, egia esan da, iaztik aurtengo urtera nabaritu dugu jende berria etorri dela, talde berriak atera ditugu, eta askotan hitz egin izan dugu, gu geu izan garela nolabait freno pixko bat jarri duguna, ez dugulako nahi horren azkar handitu eta gauzak gaitu egin ongi, mantxo, asko pentsatuz, eta bide hortan gabiltza, eta hurrengo urteari begira lanean hasi garaia da. Azken batean, esaten dugu da, klub herrikoi bat, klub popular, tal. Eta orduan da, zer da popularra izatea? Zer ez nahi du izarra egotea armarrian, ez? Bakarrik da pin bat, edo eta orduan gauzak ongi egiteko, arlo pedagogikoari bere garrantzia emateko, formakuntzari, klubaren antolakuntza edo parte hartze ereduari, jamar gara mantxo. Eta hasten bagara, talde berriak sortzen sartzen zarena dinamika, ez dizula ematen... ez diozula ematen garrantzia, eman behar diozunari. Orduan orain gabiltza pizkoa de, mantxo, bazen gauzak ongi egitera, tal. Orduan badago jendea sartu nahi duena eta pixkanaka bada ere jungo zerate lana egiten eta zabaltzen imaginatzen dut agian ere kirol eskaintza ere handitu dezakezuela nahi izan ezkero, edo, ez dakit... Kirol eskaintzaren inguruan ere baditugu nolabait limite batzuk. Justo horien inguruan hitz egiten egon duginen ere, guk gure egunerokotasuneko jarduerak aurrera eramateko leku bat behar dugu. Espazio bat, aproposa, egokia, kirola egiteko, eta aldezarreko auzoak gaur egun duen egoera ez du gure garapen horretan laguntzen. Orduan egia da, gelditu dugula ere pixka bat horretan birpentsatzeko, jakiteko zertan egin nahi dugun aurrera, zertan izango ditugun limiteak, eta hortan gabiltza ere. Kirol talde ez gain, ere beste ekintza batzuk ere antolatzen ibiltzen zerate, maiatza bukaeran badituzue pare bat, zer daukazue hor? Hiruburgo 3000 lasterketa. Hasi zela, azkenean kluba da azeta sare komunitarioaren parte, eta dinamika hortan sortu zen duela ja 6-7 urte, Hiruburgo 3000 lasterketa. Ikusten genulako auzoan kirola egiten zuten jende pilo bat zeudela, baina gero eta aldi berean lasterketa pilo bat, kesi zakitzen presana, kesi ez dakitzen borrokarekin, kanzer de mama ez dakitzen, edo rollo hori. Ironman eta horrelakoak ere. Pilo bat, eta es como muy guay, pero se tiene que hacer todo en el casco viejo. Igual, eta orduan da, gu bai egitea lasterketa bat auzotik eta auzoarentzat, ez? Eta auzoko militanteekin, edo hori auzokideen parte hartzarekin, ez dakit zer. Eta orduan hori badugu, maiatzaren... Ideia horrekin jaio zen, maiatzaren 29. Ostiral arratsaldean. Klubak zer rol jokatzen du bertan? Bolondres bezala egoten zerate, parte hartzen duzue? Klubeko kideak badoaz lasterketa antolatzeko bilera horietara, eta egunean bertan klubetik ateratzen ditugu bai bolondresak balizatzeko, klubetik ere lasterketan parte hartzen dugu, badaude jokalariak lasterketan parte hartzen dutenak, eta gero ere horregon, pixka bat lasterketa girotu eta horrelakoak. Zuek parte hartu duzu lasterketan? Bai. Nik horrik egiten ez. Ez likia zai. Hau bai galdetu nahi nizuen, maiatzen 29 ostirala da. Bai. Ostiral arratsaldetan oso karrera gutxi ikusitut nik nire bizitzan zehar. Bai. Sortzen da giro bereziren bat gainera Iruñeko aldezarrean zehar, ostiral arratsalde bat, udaberria ja udaratik gertu, imaginatzen dut eguraldi ona izaten dela normalean, jendea egoten dela. Berezia da karrera hori? Nik esango nuke baietz. Gainera, justo larun batean ospatzen dugu auzoko eguna, orduan nolabait giroa berotzen doa egun horretan, eta egia da, ostiral arratsalde bat izan da ere, jende asko metatzen dela lasterketa horretan, eta esango nuke urtero bukatzen direla dortxalak, eta ampliatzen dute dortxal zenbaki kopurua, baina berriro bukatzen dira, eta betxo aurten eskainituzte azkeneko dortxalak auzoko bizilagunei, azken finean guk nahi dugulako auzoko jendeak parte hartzea, eta aurreko urteetan bai egon dela kanpoko jende asko, kanpoko esan nahi dut, beste klube batzuen izenean korrika egiten duten
pertsonak, eta aurten ez dakit, baina orokorrean arrakasta handia izaten du lasterketan, ez eta ostiral arratsal batean izan. Eta gero sortzen dela como herri edo auzo giroa, ez? Ezagunak, gainera tabernek pues, ematen dute, kaineroak ez egizer, como donatzen dute sareari, eta bai, dago lasterketa eta post-lasterketa. Claro, eta imaginatzen den lasterketan zehar ere bai, jende asko gongo dela, kalean bertan zerbait hartzen, paseatzen, eta hor sortuko da zerbait. Bai, nik esango nuke karrera oso polita dela. Ze korrika zoaz, baina momentu guztietan topatzen zu jendea eta animatzen zaitu, eta daude hor pasatzen zara nabarreria erditik, mundu guztia poteatzen ostiala txalde batean eta zu korrika. Berezia da bai. Hortxe ere da, gentrifikatzen ari den auzo bat, eta apurtzen dugu dinamika hori momentu batez, hemen ere dago auzo bat, bizirik, tal, konturatu, ez? Aipatu duzu, hurrengo egunean, maiatzen 30ean, auzoko eguna daukazuela. Zer da auzoko eguna? Urtero ospatzen dugu maiatzaren azkeneko larun batean auzoko eguna, eta bertan egiten ditugu hainbat ekintza, eta batez ere auzoan urtean zehar lan egiten dugun eragileak, kalea ateratzen gara, egiten dugu bazkaria, egiten da musika, kale jirak ere, ateratzen dira erraldoiak, bai, auzoko egun bat. Eta gero igual dago oso guai aste horretan, da auzoko astea, eta orduan urtean zehar egiten diren urteko jarduerak, ketxi sake, eskubalo, egizer, kirolak edo ez kirolak egiten dira denak kalean. Eta orduan aste batez, giriak derrepente ikusten dute, hori, 30 pertsona, futbolea jolasten plaza erdian, ez? Ostras, eta hori nola egiten da, imaginatzen da, futbola bezalako kiloak agian errexagoa dira, baina eskubaloia bera edo saskibaloia edo nola egiten da kalean, zer egiten duzu, porteria bat atera eta jarri edo? Noizbait egin izan da, nik uste, porteriak atera eta jolasten saiatu, gutxinez. Gero egia da, kentzen diogula garrantzia pixkat eskubaloia bera jolasteari eta azkenean bidalne dugun mezua da, hemen badagoela auzo bizi bat, eta nolabait ere gure espazioen berreskurapena ere. Covida ere probestu zuten dena enbarantza guztiak terrazaz betetzeko eta orduan, bai, molestatzen ari zaitugu, baina eske da gure auzoet. Ez ditugu enbarantzak terrazik gabe. Gaur egun dugu bakarra, San Jose enbarantza, eta justo orain egin dute iragarkia, irekin dutela terraza bat, eta daude auzokideak mobilizatzen, no sake, es como... Y era la única. Espazio kentzen ari zaizue. Bai. Bukatzeko pixka galdera batzu bat egizkizuet. Aipatu duzue kluba duela 2 urte sortu zela, ezta? Espero dugu oraindik bide luzea izate aurretikan. Nola espero duzue egotea kluba demagun 5 urte barru? Nik uste bilakatu behar dela instituzio herrikoi bat. Osea, instituzio en el sentido de estrukturatua, zabala, auzoan txertatuta, integratua, artikulatuta beste klub herrikoi batzuekin, gauzak pedagogikoki oso findutak, entrenatzailei formakuntza oso landuta egotea, izan alde deportivo teknikoa, izan alde pedagogikoa, porque askotan da como, pero si es un entrenador, no es un educador. No, entrenando estás educando. Orduan, como hori landu behar da, findu behar da, sortu behar dugu dinamika bat de ebaluatu, autokritikatu, ikasi, eta gero formakuntza politikoa, de nola eraiki nahi dugu komunitatea, nola gero ere barne antolakuntzan, ez? Ez dugu izan nahi talde motor bat, orain gaude talde motorrean, ezakizera, 10. Gauza ez da talde motorra handitzea, gauza da kluban, mentiko urtera, kluban parte hartzen duten jendearen parte hartzea askoz ere handiagoa izatea, ez? Bai. Egotea hor nabaritzea, egotea balkoietan klubaren ikurriñak, leku guztietan, no seke. Aldaketarik edo, aipatzen genuen moteldu dezuela, jende asko gertu daizuelako, oraindik gauzak aldatu daitezke berrikuntzak edo, baina 5 urte buru horietan nola ikusten duzue kluba barrutikan zer eskaini dezake, zer ez du eskainiko, ze aldaketa egon daitezke edo berrikuntzak? Eskolaren igual, ez? Bai,
hortan ere lan handia egin dugu, ze badakigu gure auzoak ez duela, batez ere hitz egin da, kirol eskola batean pentsatzen ez, txikien kirolean eta bar, badakigu gure auzoak ez dituela txiki asko. Orduan, gu konstiente gara, lan hobea egingo dugula kirol edo sekzio gutxi eskainiz, baina ongi eskainiz. Zer nahi du horrek, ikusten dugula ere familiekin lan bat, zeinetan hitz egin behar dugun, ea ze kirol egingo duten haien seme alabek, baina ez bakarrik kirolaren gatik, baizik eta erabekitzen dugun kirolarekin aurrera egingo dugulako, eta horri izango dugu auzoko txikiak klubean barneratuta eta nolabait ere sarean barneratuta. Orduan, hori, kirol eskol komunitarioaren prozesuarekin ere hasi gara, eta oraingoz ez dakigu zer den eskiniko duguna, baina badakigu nolabait bateratasun bat edo sortu behar dugula denon artean, bakoitzak kirol bat hartuz gero lana zailagoa izango delako. Igual norbait astea 5 urterekin ez, eta gero pertsona hori bilakatzen entrenatzaile. Edo gutxienez ere jokalari izan ahal izatea. 18 urte baino gehiago izan da. Eta hori izango litzateke amets bat. Horrek sortzen duen jarraitutasunaren gatik, ere, txikitatek hasten zara, gero zu jokalari handi bihurtuz gero ere entrenatzailea izan zaitezke, txikiek ikusten zaituztezu, entrenatzailea izan nahi dute, eta sortzen da horrela egiteko jarraitutasuna, hori da, guk nahi duguna. Bukatzeko pare bat galdera. Badago zerbait zuek dagoeneko ikusten duzuena argi, zuek pertsonalki galtzen dut dago, dagoeneko argi ikusten duzuena hau aldatu behar dugu edo hobetu dezakegu edo kontrakoa hau egiten dugu beste edonork baino hobeto? Nik positibotzat hartuko nuke 2 urte hauetan auzoan egin dugun eragina. Asko ikusi da nola ez bakarrik helduek, baizik eta txikiek ere hartu duten nolabaiteko identitate ez dakit, sentitzen direla klubeko parte eta eramaten dute kamiseta eta esaten dute nik jolasten dut Aldezarreko klubean eta horrelako sentimendu bat sortu dugula, nik hori positibotzat hartuko nuke eta lan finoa zertan egin galko genuke? A ver, gauza pilotan, pero zeo la clave, es que dena dugu ikasteko, hasi berriak gara, orduan, de que, uste dut gauza batean findu behar dugula gehiago da formakuntzan. Hasieratik eman diogu garrantzia asko, eta formakuntza egiten dien, kurtsoan zehar egiten dien formakuntzak derrigorrezkoak dira entrenatzaileentzat, baina findu behar dugu are gehiago, serioago hartu. Hor azkenean hori bilakatuko du gauza askoren artean herrikoia izatea, izarra zentzua izatea. Orduan, bai, formakuntza. Eta eske auzonalismoarena hori da superklabe, porque esaten no, 31001, edo Aldezarrekoa, ez da sin más. Ez hori da gero COVID garaia batean sortzen denean esaten dizuna, bai, eske egin behar dugu, lagundu behar dugu, nire ondokoari ez egizer, edo... Identitateak ere zentzu bat izatea. Claro, joateko, gentrifikatzen ari den auzo batean, jo no me voy a ir. No me voy a ir. Baldin baduzu superargi eta superarro zaude zure lagunetaz, auzoaz ez da egizer, hori... Bertan geratuko zara eta nolabait eutxiko dizu. Ze mezu bidaliko zeniokete zuen auzokidei edo klubean parte hartu nahi duen norbaiti? Gonbita luzatuko zeniokete auzoko edo nori? Bai. Gozatuko, gara? Noski. Bai. Eta gero, normalean parte hartzea, dago oso merkantilizatua. Eta orduan hemen dago proiektu bat gozatzeko, baina gainera gozatzeko elkarrekin eta sare bat sortzeko etorkizuneko egunean abastecimiento krisi bat egoten baldin bada, berriz apagoi bat, berriz COVID bat, berriz nos llevan a la guerra, edo zer gauza gerta daiteke. Auzoan bagara ja, bagaude eskuak elkarri lotutak. Eta hori da
berme nagusiena, no sé, sobrebizitzeko edo ongi aurre egiteko horri ez. Ba, mi esker bikot, etortzegatik gurera. Ez dakit bukatu baino lehen beste zerbait aipatu nahi duzuen. Bai, behitu. Igande eguerdi hontan, internazionala. Era aurten sortu dugun talde berri bat, pertsona jatorrizko oso desberdin askotariko gazteak kirolaren bitartez komunitatean integratu ahal izateko, jugatzen du finala. Irabaztu ahal izatea, irabazi ahal izatea liga eta amets bat. Ba, dugu plan orduan igande guardirako. Ba, mi esker bikot etortzegatik, mi esker egiten zuen lanagatik noski, baita ere, eta hurrengo baterako espero zaituztegu. Bai, eskerrik asko. Behar duzun guztirako aseguru bat dago. Nire auto elektrikorako? Jakina, eta nire bizikletarako, Eta nire patineterako? Eta autonoma banaiz eta bajamoan nago? arazorik gabe. Badago zerbait nire maskotarentzat. Noski? Bidaian goaz. Horretarako ere bai, eta behar duzun guztirako. Guztirako? Benetan? Bai, bai, eta bai. Informazio gehiago aseguruak.laboralkutxa.eu zen. Bada beste modu bat. Gaur, giro eguzkitsua nagusituko da, naiz eta goi hodeiak eta hauts gandua izan. Arratsaldetik aurrera, bero hodei batzuk garatuko dira mendi inguruetan, eta Pirinioetan trumoiek aitzak izan daitezke. Haizea hegoaldetik finkatuko da, hego-ekialdekoa nagusi, eta indartu egingo da arratsaldean. Hala ere, arratsaldean kostaldean brisa mugituko da. Kantauri isurialdeko temperatura maksimoak nabarmen igoko dira, Mediterraneo isurialdeko altuenetan aldaketa handirik ez. Ostiralean zaparrada trumoitsuak botatzeko probabilitatea handitu egingo da. Hodeitsu egongo da, orokorrean erdi mailako hodeiekin eta goi hodeiekin. Goizean goiz eta arratsaldean hodeitza trinkoagoa iritsiko zaigu hegoaldetik eta litekeena da euria eta zaparrada trumoitsuak egitea. Bataz ere hegoaldean eta mendebaldean, non zaparradak zenbait lekutan handiak izan daitezkeen. Eguerdi inguruan, lasaialdi txiki bat izango da. Temperatura maksimoak jaitsi egingo dira. Kaixo eta ongi etorri gurera, Oier, zer moduz? Egunon, eskerrik asko, oso ondo. Plazer bat zuen izatea, Nafarroako ikastolen elkarteko presidentea zaitugu. Garai pixka bat mugituetan harrapatzen zaituztegu, baina, bueno, konta iguzu lehenik eta behin, zer den Nafarroako ikastolen elkarteko presidente izatea? Bueno, bai, esan duzun bezala, sorpresaz eta astindu ederra hartu dugu, bai, hemen ikastolen mugimenduan gabiltzan guztiek. Gero hitz egingo dugu honen aferaren inguruan, baina, bueno, ikastoletako lehendakari izatea ardura bada, erantzukizun bada. Egia da ere niri, proposatu zitzaidanean kargua hartzea, bueno, pentsatu behar izan nuela ez, punturaino nik gai izango nintzaken, alde honetan ikastolen alde lan egiteko. Baina, bueno, urte bat daramatia karguan, eta esan dezaket, daukan esperientzia txiki hau, edo irakurketa bat eginez, ez, pixkat bizta atzeraka botaz. Polita dela kargua, gainera gauza polit baten alde egiten dudalako lan edo ekarpena, eta eroso nagola, talde lan polita daukat ere nire atzean, eta giro atmosfera txukuna dago ikastolen federazioan. Imaginatzen dut, ez dela erresa horrelako lan batean sartzea gainera presidentearen, lehendakariaren postuan, zu daukazun beste iraganetik gainera etorrita, nola proposatzen zaizu eta nola jasotzen duzu proposamena? Bueno, hasia baten, pixkat zalantzak eta banituen, hau proposatu ziatenean, banekilako
beste pausu bat ematea zela, ez? Nire aferetan, olako egoeratan edo olako karguetan ez nintzen jaioa edo esperientziarik ez neukan, baina bueno, esan dezaket ere, nire iraganeko esperientzia, futboletik jaso dudan, printzipio, balore, kudeatzeko gaitasun hori, lidergo hori, ez, kapitain moduan ere aritu naizelako Osasunan, eta horrek guztiak balio izaten ari didala, orain ikastolen lehendakari karguan aritzeko, azken finean 15 ikastolak gara, Nafarroan lurralde osoa saretzen ditugun ikastolak badaude, ez? Tuteratikan hasita Lesakaraino eta Bianatikan edo Lodosatikan Irunberri edo Zangotza bitarte, ez? Orduan, ardura da guztien arteko klima egoki bat sortzea, babesa adieraztea guztiei, zen guztiak gara garrantzitsuak, txikiak, handiak, eta hoize. Labur, Sanda, nola ikusten duzu 15 ikastola horien egoera, Nafarroan? Egoera sendoa da, egia da, erronkez inguratu bizigaren momentu batean gaudela. Lehenago esan didazu, ez? Justo karguan sartzea erabaki nun, eta egia da, momentu zailak direla, erronkak diot batez ere jaiotze tasa oso basuko momentu baten bizi garelako, ez? Azken 30 urteko datu bajuenak dira, eta horrek esan nahi du, ez dagoela nahikoa aur, ez? Ikastoletan edo edozein beste ikastetxetan matrikulatu ahal izateko. Orduan, garrantzitsua da oso datu hori, horrek markatzen duelako, ez? Bideragarritasuna eta etorkizuna, ez? Orduan, oraintzen Hezkuntza Departamentuak hartu dituen neurriak kontutan hartuta horrek are gehiago kaltetzen digu, eta orduan egoera da, etorkizuna baldintzatzen duela erabat ikastolen etorkizuna. Ze berezitasun eskaintzen du ikastolen ereduak beste hezkuntza ereduekin alderatuta? Bira, oso ongi, gainera garrantzitsua da hau ere argi geratzea, zen gu askotan badaki badela korronte bat non esaten diguten pribatuak garen, elitistak garen, eta guri benetan barruan mina egiten digu, jakin behar da nondik gatozen, zer garen, zein den gure izateko era, herritik sortu ginen, herriarentzat esan nahi dut, zegoen egoera bati erantzuteko sortu ziren ikastolak, euskera eta euskal kulturan oinarritzen den hezkuntza sistema bat da, euskal kurrikulum propioa duen hezkuntza sistema bakarra da, Euskal Herri osoan presente gaudenak, eta batez ere eta funtsezkoena da, kooperatiban antolatzen garela, esan nahi dut, gure buruari, autogestioan eta erabakitzeko eta gure burua kudeatzeko gu garela gure jabeak, ez? Esan nahi dut, ez datozkigula inposatuta kanpotik, egin behar ditugunak edo, eta nik uste dut, hori azpimarratzea importantea dela, ez? Gaurrengo gizartean, beti kanpotik esaten zegu, ez? Nola egin behar dugun, zer egin behar dugun, eta nik uste dut kooperatibismo horrek, auzolanean aritze horrek, independentzia ematen digula, erabakitzeko guk nola nahi dugun antolatu eta nola nahi dugun lan egin, ez? Ze rol jokatzen dute ikastolek euskararen transmisioan? Nik uste dut funtsezkoa, Nafarro batez ari baldin bagara, esan dizuan bezala, gaur egun daukagun egoera linguistikoa kontutan hartuta, ikastolak gaur egun dira Nafarro osoan euskeraz ikasteko aukera ematen duen sarea, ez? Nik nahiko nuke ere, euskera gehiago hedatu dadila eta sare publikoa ere Nafarroa osoan egon dadila, zen, esan nahi dut, bateragarriak gara, ez dugu bereizketarik egin nahi, baizik eta egin dezagun guztiok batera lan euskeraren alde eta euskera presentzia gehiago izan dezan gura lurraldean, ezta? Azken urteetan, Nafarroan ikastolen eredua handitzen joan da edo gutxitzen joan da edo zein da pixka bat bilakaera? Mantentzen,
Eta ez da gutxi, esan nahi dut, lehen esan dizuen bezala, erronkak ugariak dira, eta horri heltzea eta mantentzea ja bada garaipen bat, ez? 5% jaiotze tasako beherakada izan du da, orduan horri eustea ja garaipena ere bada, ez? Eta horri heldu behar diogu, eta gure indar guztiak horretan jarriak ditugu, ez duguna onartzen da guk lortutakoa edo gurea dena orain departamentuak ukatzea, ezta? Guk berdintasuna eskatzen dugu, esan nahi dut. Guk ez dugu nahi, gurea ez denez zer nahi eskatu. Guk esaten duguna da, jokatu dezagula liga berdinean, ez? Zegaitik dago desberdintasun hori, zegaitik publikoan ratioak 23 umekoak dira eta gurean 25-koak. Ez du zentzurik. Berdintasuna da eskatzen duguna, eta berdintasun printzipio hori urratu nahi digute. Aipatu dituzu, gaur egun erronka asko dituzuela, eta horietako bat, atera berri den berri baten inguruan da, Hezkuntza Departamentuak okerrez banago 33 ikasgela kendu ditu, bai kontzertatuetatik, bai eskola publikoetatik. Konta iguzu zehatzago, zuk hobeto azalduko dezulako batez ere, zer den gertatu dena hor? Bueno, batean, orain arte kontutan hartu ez dituzten irizpide batzuk, kontutan hartzen hasi nahi dute, Hezkuntza Departamentuak esan nahi dute, eta alde bakarreko erabakia izan dela argi dago itunen afera honetan. Eragileekin inolako elkarrizketarik izan gabe, eta gure iritzia kontutan hartu gabe, ez? Eta, esan nahi dut, orain arteko irizpideak mantendu izan balira, gure ikastolek mantenduko lituzkete itunak. Baina ez naiz bakarrik ikastoletaz ari ere, honetan ere, eredu publikoa ere hor dago, kaltetua da, esan nahi dut, euskerak esparruak eta espazioak galtzeko neurriak dira, argi eta garbi gainera. Nola izan zen? Baina egia da, neurri hauek aplikatzen badituzte, sare guztia kontutan hartuta, portzentaietan, gure sarea dela kaltetuena zen 15 ikastola gara, eta 7 ikastoletan, ia erdietan galduko genuke gela bat izateko aukera hori, eta gela bat galtzeak esan nahi du, haur gutxiago matrikulatu ahal izatea ikastolen sisteman, eta horrek esan nahi du, de ereduan. Nola izan zenuten honen berri? Hezkuntza Departamentua elkartu zen, bilera izan zuten, eta batean, gure ordezkariak agertu zirenan, eta esan zitaien, erabakia hartua zegoela. Eta noski, guk eta itunduko sareko ordezkariek eta kristau eskolakoek eta kontran bozkatu genuen, irizpide edo neurri hauek hartzearen kontra, baina aurrera eraman dute eta horregatikan gure sare guztiko komunidadea martxan jarri dugu, piztu dugu, aldarrikatzeko ez gaudela ados, haserre gaudela eta injustua dela. Zehazki, erabaki honen kalteak zeintzuk dira? Zeintzuk dira ondorio nagusiak? Ondorio nagusiak aipatu dizkizuanak, ez? Batez ere, euskararentzako espazioak txikitzen direla. Eta hori larria da. Euskarak Nafarroan duen espazio guztia eta gehiago behar du. Eta minorizazio egoeran dagoen hizkuntza batez ari garenean, are gehiago, ez? Eta ez oztopatzea. Baina ez dugu eskatzen favoreak egitea edo guk behar duguna baino, edo daukaguna baino gehiago ematea, baizik eta mantentzea lortu duguna, besterik gabe. Eta ondorioak dira, batez ere larriena da, ikastola askoren bideragarritasuna eta etorkizuna oso kolokan jartzen duen erabaki bat dela, eta hori argi eta garbi esan behar den gauza bat da. Eta erabaki honek, bai ikaslei, bai familiei, irakaslei, nola eragiten die?
Zara dut hori da, hor eman duzu klabea, ez? Itunak galtzeak suposatzen du langileak kanporatu behar izatea. Ikastolan matrikulatzea aukeratu duten familiei ukatzen zaie beren erabakitzeko eskubidea, esan nahi dut. Esaten zaie beste sare batera joan beharra dutela, eta hori ezin da onartu, ez? Ikastola hautatu duten familiei esan zaie ezin dutela ikastolara joan. Eta oso larria da, ezin dugu familia horiei ikastolako ateak itxi. Aipatzen duzue, erabaki hau une delikatu batean hartu dela, zein da une delikatu hori? Mira, lehenago aipatu dizut, ez? Erronken inguruan ari ginela, batez ere eta delikatuena da, umeak ez direla jaiotzen, haur gutxi dagoela, eta banatu behar direla, ez? Sare desberdinetan, eta ikastetxe eta eredu desberdinetan, ez? Orduan hori da batez ere. Baina hemen ere nahiko nuke azpimarratu, egoera zaurgarrienean gauden honetan, akaso ez litzateke inteligenteena aprobetxatzea eta itunak mantentzea horrek eragiten duelako zuzenean hezkuntza kalitatean, bai? Aniztasunaren trataerari erantzuteko neurri oso garrantzitsua da ratioena. Hau da, irakasle batek 25 haur izan beharrean bere kargura, baldin baditu 20, zaurgarriak diren haur horiei eta aniztasuna tratatzeko erantzun hobea emango die 20-ri, 25-eri baino, esan nahi dut ez? Iritsiko da errazago eta irakaskuntzaren kalitatea hobetuko litzateke, ez? Orduan, ez alda hobe orain hori kontutan hartuta erreztea, ez? Eta kalitatean, baina ez gure salerako bakarrik, guztientzako neurriak hartzea eta ez alrebes egin nahi duten bezala. Uste duzu honen atzean badagoela aipatu ez duten helburu politikoren bat? Susmoa badaukagu, esan nahi dut, bestela ezin da ere ulertu, ez? Guk ere ulertzen dugu, PSN-ren gobernuak, beraien akordio programatikoetan eta eskola publikoaren alde egin behar duela, eta erabat ados nago. Osa, nik esan nahi dut, ni ere publikoaren alde naiz. Nik defendatzen dut hezkuntza sistema publiko sendo eta kalitatezko bat behar duela egon, gure gizartearen onerako delako. Berdina, osasun munduan, ez? Behar dugu ere osasun sistema publiko eraginkor eta kalitatezko bat. Eta gaina ni harro nago horrekin. Horrek ez du kentzen guk aldarrikatzen duguna aldarrikatzeko. Bai? Eta batez ere, gehatu behar gara ideia batekin. Ikasle eta zari gara. Ikasleak daude erdigunean, eta hori errespetatu behar da. Ikasle guztiek dutelako eskubide berdinak, sare desberdinetako ikasleek eskubide berdinak behar dituztelako izan. Hezkuntza departamentuak hartutako erabaki hau rekurritzera eraman dezue. Zergatik eraman dezue? Guk notizia hau edo berri hau jaso genuenean, edo honekin kontziente izan ginenean, segituan kiston zaplastekoa jaso genuen, hori horrela da, baina ez ginen besoak gurutzatuta gelditu, esan nahi dut. Horrek ekarri zuen, berehala aktibatu behar izatea eta aztertzea zein bide jorratu ahal genituen, honi erantzun bat emateko edo, ez, behintzat, irauli arazteko erabaki hau, ez? Baina gainera, argudioekin, esan nahi dut, ez dugula, berriro diot, ez dugu eskatzen guri ez dagokigun ezer. Argudioak soberan baditugu, arrazoiak ere, eta lehenbiziko minututik hasi ginen, bide judiziala aztertzen noski, bide politikoa, alderdi abertzaleekin bildu ginen, eta jaso dugun feedbacka edo, hori, guri babesa adierazten digutela, eta batez ere, bide judizialean, nahikoa argumentu daukagula, non heldu
gero hori borrukatu ahal izateko, bestela ere ez genuen borrukatuko. Adibidez, Zangotzako egoera, Zangotzako ikastolako egoeran, ez dute lortu nahikoa aur ituna emateko, onartzen dugu. Eske guk horregatik esaten dut, ez dugula eskatzen lortu ez dugunik. Gainontzeko kasuetan, larria da egoera. Lortu dugulako edo aplikatuko baldira publikan dauden ratioak, bai, gure sarean ere aplikatuko balira, mantenduko liratekelako itun horiek, ez? Hori da historia. Eta baita ere, bide soziala ere landu dugu, eragile ezberdinekin, sindikatuekin, hau da, mugitu gara. Eta atzokoa izan zen, nik uste dut erakustaldi bat, gure sarea oso bizirik eta motibatua dagoelako, haserratua noski, baina ez garela isilik geratuko. Guk gurea dena borrokatu nahi dugulako eta hori argi geratu zen atzoko mobilizazioarekin. Zer espero duzue prozesu horretatik? Itxaropenak dituzue erabaki hau atzera botako dutela? Bagia da, neurri hauek aplikatuko zituztela ezagutarazi ziguten momentu hortan gauzak nahiko ilun ikusi genituela, bai? Ordutikan ona, 3 bat aste edo pasadiela esan dezaket, tarteko aste santuko oporraldi hori, eta badirudi, gauzak ere mugitzen ari dela, dimentsio bat hartzen ari dela gai hau, eta akaso optimistagoak gara, naiz eta jakin, ikusten entzuten eta irakurtzen ari garen berri desberdinak kontutan hartuta, Hezkuntza Departamentuaren jarrera edo iritzia, oraindik ez dela aldatu. Baina, jakin badakigu, bide juridiko eta politikoen aldetik badaukagula ere bide bat egiteko aukera eta arrazoiez beteta gaude eta nik uste dut izaeraz baikorra gara, itxaropentsu gaude, naiz eta gaur egun esan behar den, ez dutela aldatzeko borondaterik, ezta? Beste eragileekin elkarlanean ari zerate, edo gurasoekin, edo gurasoen elkarteekin, edo beste eragileekin? Guk esan dizuan bezala, ate guztia jo ditugu, babesa eskatuz, eta eragileak noski, kontseiluan, AEKA, Euskara Bidea, IKA, Euskal Herrian Euskaraz, sindikatuak, denon beharra daukagu. Hau, denoi eragiten digun, honek denoi eragiten digun neurri bat delako, ez? Nafarro osoari, eta Nafarroko Euskal komunitate osoari. Zuk pertsonalki aukerak ikusten dituzu Hezkuntza Departamentuarekin elkarrizketetara iristeko? Mira, elkarrizketak izan ditugu, guk, geuk, bainik eta ikastolen zuzendariak, Josu Reparazek, Hezkuntza Departamentuari, eta Jimeno jaunari eskatu genion bilera bat, eta eman ziguten, beraiekin biltzeko aukera, atzo bertan izan genuen bilera hori, goizean. Nik uste dut, zentzuzkoa dela, eta guk barrutik sentitzen genuen, behar hori, beraiei ere, edukazioz, azaltzeko aurpegira, esateko, aizuek, martxan jarri nahi dituzuten neurri hauek, horrela sentiarazi gaitu, horrela sentitzen gara, eta jakizue, horrek eraginda, bide hau jorratu dugula, beste bide hau jorratu dugula, eta mobilizazioak egitera deitu dugula gure komunitatea. Ikuste dut, errespetuz, baina gure tinkotasunez gure haserrea adieraztea aurpegira garrantzitsua zela eta atzo bilera bat izan genuen beraiekin. Orduan, guk gure eskuan dagoen guztia eginen dugu gure ikastolak defendatzeko. Aipatu duzu, atzoko mobilizazioan ikaragarrizko babesa jaso zenutela. Uste duzu bertaratu zen jendeak edo bertaratu etzenak ulertzen duela erabaki honen magnitudea zein den, hau da, ez dela ikastolen kontu bat, ez dela eskola publikoen kontu bat, hau ikasleen kontu bat dela eta familien kontu bat dela? Hoize, hori da. Esango nizuke guztiek ez dutela ulertzen, ze nahiko gai
korapilotxua da, hezkuntzan munduan edo inguruan ez baldin bazaude ratioak, itunak eta horiek pixkat arrotz egiten zaizkigun terminoak badira. Niri ere egiten zitzaizkian, gertatzen dena da, honetan nagoenez, diskursoa eta argumentuak eta argudioak badakizkidala, ez? Baina saiatuko gara ahalik eta argienen azaltzen jendeak bereizi dezan ongi, zuk esaten duzuna, ez? Zer den hezkuntza departamentoak egin nahi duena, nola eragiten dion euskal komunitateari, eta hau serioa dela, eta mugitu beharrean gaudela, nik uste dut, euskerari eta ikastolen mugimenduari sekula egin zaion min handiena egindakioken neurri bat delako. Momentu honetan, ze mezu bidali nahi diozue familiei? Gure aldetik, federazioa, gu haien ordezkariak garen neurrian, beraingatik borrokatuko garela, beraingatik mugituko garela, gure energia guztiak horretan daudela, indartsu gaudela, badakigula gaur egun egoera ez dagoela konpontzeko bidean badago, baina ez dugu argi ikusten konponduko denik, baina egon dien mugimenduak itxaropena ematen digute eta baikorrak garela. Eta gu, atzean izango gaituztela, beraiei dagokien babesa emateko. Erabakia honek aurrera jarraitzen baldin badu, zer gertatuko da? Epe luzera zein izango dira ondorioak? Hori ere garrantzitsua aipatzea eta eskertzen dizu galdera hau, azpimarratu behar da baita ere, besteak beste, itunen galera honek, itunak 4 urtean behin berritzen dira, HH-en, aurre hezkuntzan, esan nahi dut, eta neurri hauek aplikatuz gero, ez da bakarrik urrengo kurtsoan eragiten duen neurri bat, urrengo 4 urtetan luzatuko den neurri bat da. Esan nahi dut, esaterako, Lizarra ikastolan, badute nahikoa aur, 2 itun izateko, 2 gela izateko. Hezkuntza departamentuak esaten du, ez, bat emango dizuet eta soberan dauden ikasle horiek eredu publikora eramango dituzu. Esaten zuen, zergaitik. Erabakitzeko eskubidea dute familia horiek, ze saretan edo ze mugimendutan edo ze hezkuntza sisteman matrikulatu, ez? Pentsa, Lizarra ikastolak 2 izan beharrean, bat izatera pasako litzake 4 urtez. Bakarrik ofertatu ditzake 25 plaza. 50ko oferta daukanean, bai? Horregatik esaten dut, euskerak esparruak galtzen dituela. Aukerarek ikusten duzue egoera honetatik indartuta ateratzeko? Hori da, atzoko mobilizazioaren ondotik, orokorki partekatu genuen mezua, ez? Egia da, ikastolen komunitatean, ikastolen inguruan, azken aldian, igual, gauza nahiko egonkortuta zegoenez, pixkat erlajatuta ezote geunden, ez? Esaten genion gure buruari. Eta holako astinduek erakusten dute eta berpiztu egiten dute gure mugimendua, gurea dena babesteko grin hori berriro azaleratu egiten da, eta atzokoak balio izan zigun ikusteko, handikan oso bizirik gaudela, sinetsita gaudela gure eredu eta sisteman, edo antolatzeko moduan, eta nik uste dut, askotan ere esaten dut, ez? Atzola txantxetan edo, baina simil moduko bat jartzen nien nire ezagunei. Esanez, hau da, futbolean bezala, bigarren mailara jaisteko zorian zaudela, nola daukasun onena eta gehiago ateratzen duzula, ez? Barne indar hori eta borrokatzen zarela eta eusten diozula guztiakin, ez? Hau, egora hau horrekin lotzen dut. Zer esango zenioke orain zalantzati dagoen familia bati edo beldurtuta dagoen familia bati?
bueno, denok daukagula ere beraren sentipen hori, guk ere partekatzen dugula preokupazio eta zalantza puntu hori, baina, esan dizuan bezala, argudioak baditugula, bai juridikoak eta bai politikoak, non zeintzuek ematen diguten, berme moduko bat edo indar bat aurrera segitzeko eta honi buelta emateko gai garela pentsatzeko. Ados, mi esker Oier gure etortzeagatik. Ez dakit bukatu baino lehen beste zerbait aipatu nahiko zenukeen? Ez dakit, nahiko elkarrizketa konpletoa izan da, nik uste dut ikutu ditugula gai guztiak edo. Besterik gabe, dakit, entzungo duen edo, hezkuntza departamentuak, ez, gure elkarrizketa hau, baina nahiko nuke mezu bat bidaltzea beraiei replanteatu dezatela, ez? Ez gaudela hemen inor kaltetzeko baizik eta gure gizartea alik eta egokien funtzionatu dezan, eman dizagu erramintak eta baliabideak kalitatean gora egiteko, ez? Hori nahi dugu, gizarte hobeago bat nahi dugu, ez? Orduan, guazen hori gauzatzera. Mi esker Oier, mi esker egiten zuen lanagatik baita ere, eta espero dugu emaitzak lortzea honekin. Animo lanarekin eta hurrengo arte. Eskerrik asko. Behar duzun guztirako aseguru bat dago. Nire auto elektrikorako? Jakina, eta nire bizikletarako, Eta nire patineterako? Eta autonoma banaiz eta bajamoa nago? arazorik gabe. Badago zerbait nire maskotarentzat. Noski? Bidaian goaz. Horretarako ere bai, eta behar duzun guztirako. Guztirako? Benetan? Bai, bai, eta bai. Informazio gehiago aseguruak.laboralkutxa.eu zen. Bada beste modu bat. Hau izan da gaurko saioa. Mila esker gurekin egoteagatik eta bihar arte. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.